Natalie Waslick naiz, eta Toronton jaio nintzen, 30 urte ditut, eta duela 2 urte ona etorri nintzen. Ausartu naiz Durangoko azokara etortzera, zeren ez daukat aukera askorik euskeraz hitz egiteko. Bilbon, gutxienez, nire lana da jendeari laguntzeko. Adibidez, non daude komunak eta nahi baduzu, hemendik irten alda, horrelako gauzak. Gidari lanak, ez da nola baita? Bai, hori da. Ez da nire lehenengo aldia, duela 2 urte etorri nintzen Durango azokara, baina bizitari moduan. Bai, eta oso interesgarria da, duela 2 urte ez nekien ezer Euskal Herriari buruz, baina bai, orain bai pixka bat hobeto ezagutzen dut. Oso polita da, eta nire ustez kultura babestu eta kontsumitu behar dugu. Oraindik ez dut liburu bat erosi, 2 egutegi baizik. Animatuko zenuke zure moduko jendea euskaraz ikasten eta bilena, etortzea Durangora edo bolondrez lan hauek egitera? Bai, horregatik etorri nintzen, bai, jendearekin hitz egitera eta bai, parte hartzera. Nire ustez, hemen, Kanadan baino, babes handiagoa dagoela, bai. Eta orain ez dut gogoratzen, ea horrelako zerbait daukagun Kanadan, baina uste dut ezetz. Beraz, interesgarria da, iniziatiba. Oso interesgarria da niretzat, bai. Irakurtzen ikasi duzu